Listo, ba? Bai? Bueno, ba, zuen arteko eztabaidak ixten jungo gea. Eskerrik asko. Ekarpen ugari egin dituzue. Aditu eta aritsuak ere hor ikusi ditut oharrak hartzen eta beraien gogo eta propio hori egiten, bai? Bueno, izan ere, aurtengo udako jardunaldi hauen helburua hori da, ez? Elkarrekin. Ba, elkarrekin. Hori da, eta, bueno, ikusi dugu abilak ere edo gaitasun digital hori edo kompetentzia digital hori ere ondo garatuta dugula, ekarpenak ere jaso ditugu, eta behin ekarpen hori jasota, bai, adituen txanda iritsi da, gure artean, lehen zigorrek aipatu duen bezala, 4 aditu ditugu, bat, hemen, pantailaz bestalde, pandemia ez ahazteko, esango dugu, jakit neurri batetan, izan dugun egoera horrek lagundu digu, teknologia lagundu digu, eta, bueno, zorionez kasu horretan, aritzere gure artean izango dugu. Bestalde, handik hasiko naiz, Idurre Alonso daukagu, bestalde Ibai Iztueta eta Eneko Bidegain, bai? Eta bigarrengo saio honi aritzekin ekingo diogu. Hori da. Banan aurkeztuko ditugu gonbidatuak, beraien ibilbide profesional horri errepaso bat egiten, eta Aritza Zurmendiekin hasiko gara, bai? Aritza Zurmendi Arrue, ez dut bere biografia buruz ikasi, beraz irakurringo izuet, bai? Aritza Zurmendi Arrue, Albizturren jaio zen, eta filosofia ikasketak egin zituen Euskal Herriko Unibertsitatean. Gizarte zientzietan doktorea da, gizartea politika kultura doktorego programan. Horrez gain, Udako Euskal Unibertsitateko filosofia zailburua da, eta Galtzaundi Tolosako Euskera Taldeko jakintza arduraduna. Baita, Josea Zurmendi katedraren bultzatzaileetako bat ere. Hainbat artikulua argitaratu ditu Jakin aldizkarian eta bestelako hedabideetan, eta etxeko beroa girotzeko eta konexioak kale egin ez dezan, emaiogun txalo zabarra da. Bai, ez dakit daitzean. Entzuten da, oso ondo entzuten da. Bueno, eskerrik asko. Gonbitagatik eta txalo bengatik eta hola. Sinistu jazue, nik baino gogo gehiago inork ez dula horreoteko. Baino, ibuprofenoan laguntzaz, hemen egoten justu nao. Así que, saiatuko naiz, alik eta ordenatuena izaten. Denboa galdu gabe, hasi egingo naiz. Nire gogoeta partekatzen dio. Hasi nahi nuen esaten, nahiko deseroso egin zitzaitela gonbidapenai baiezkoa esan eta gero nundik itzein behar nuen pentsatzea. Ze hezkuntza munduekin lotura handirik ez dut izan, eta orduan nire gogoetak edo nundik ezkondu Euskal Kurrikulumai buruzko lan horrekin kosta ditzaian. Baina, bueno, hor nire biografia edo esan duten bezala euskalduntasunaz, kulturan transmisioaz aritu naiz, giza eta gizarte zientziatik batez ere, eta hortik etorri zait aukera Euskal Kurrikulumaz edo gogoeta egiteko, batez ere UEUko irakaskuntza masterrean irakasle izango direnekin klase batzuk, o klase bat emateko aukera izan nuelako, eta master amaierako lan batzuen bitartez ere bai. Orduan, hori da nire aterrizajea, eta egin dudana izan da Euskal Kurrikuluma giza eta gizarte zientzietatik edo begiratu, batez ere atal hori. Eta pixka bat, lehendik gogoeta, buruan euskan gogoeta batzuk kurrikulumean islatzen saiatu. Eta egia esan, nahiko errex edo egin zait, topatu ditudalako normalean transmisioan edo ikuste ditudan bi joera, bi paradigma nahiko modu argian. Eta horiek islatzeko ekarri ditut bi kompetentzia espezifiko, giza eta gizarte zientzietakoak, hor dauzkazue. Lehenengoak Euskal Herriaren identitateari edo kultur espazioari edo egiten dio referentzia esplizitua, eta hau da batez ere gehien islatzen duena, nik galderan edo jarri eten Euskal Dimentsio hori edo.
Eta bestea, 7. kompetentzia espezifikoa ekarri dut, hau, naiz eta ez den euskalduntasunari zuzenean lotua edo oso interesgarri egite zitzaidalako honek atzean gordetzen zuena. Orduan, banan-bana joango gara ikusten, bai bata eta bai bestea, eta esango dut batez zergatik lehenengoak arazoak sortzen dizkian, eta bigarrenak zergatik ikusten dudan hobe euskalduntasuna transmititzerako orduan edo. Orduan, lehenengoari deitu diot opari deserosoaren paradigma, eta izen hori jarri diot, nik irakurtzen baldin badut Euskal Herriari identitate berezia ezaugarriak deskribatzea eta derrigor balioestea, eta bar, sortzen zaidalako halako irudi bat irakaslea, ni neroni batzuetan hontan erortzen naizelako, gazteei halako opari bat ematen eta gaztea ez jakiten zer egin opari horrekin. Normalean niri landaren bat edo oparitze badiate aurpegi bera jartzen dudala uste dut. Ez dut jakiten zer egin, gustatu ez zaizkit bereziki egiten, baina eman didan horri diodan errespetu edo maitasunagatik, hartzen duzu eta hor uste duzu baztar batean, ez? Adierazleak ikusita bazeuden gehiago, baina hauek berriz espezifikoki egiten zioten referentzia euskal kulturaren adierazpen edo batzuei, eta betiko elementu klasikoak hartzen zaizkio, tradizioa, ospakizunak, ohitura, folklorea eta bar. Eta horrek, horrelako opari, borobil, itxi, transmititu beharreko objektu horrek ekarri zidan gogora nola 15-16 urteko gazte batek egin zidan komentarioa udaleku batzuetan, esanez berari euskal musika, hola orokorrean, ez zitzaiola gustatzen. Eta horri deitu diot Spotify sindromea. Spotifyk, zuk euskal musika jartzen baldin baduzu, edozein talde, gero bukatzen denean niri egin kontu Ruper Ordorikarena jartzen dit zuzenean. Seguruna, algoritmoak hartu duelako euskal etiketa oro hartzaile bat bezala eta ez ditulako estiloak bereizten eta bar. Gazte honek ere euskal musika hala jaso zuela iruditzen zait eta uste dut transmititzeko modu hau, opari deserosoaren paradigma edo, nahi gabere esan dut niri ere askotan ateratzen zaidala ez baldin badut bereziki zaintzen zer eta nola transmititu nahi duen. Bestea berriz, 7. zeakoa, kompetentzia espezifikokoa, Radio Rajin paradigma inspiratuta negoen, eta izen hori jarri diot, hitz egiten duelako pertenentzia eta erreferentzia taldeen eta erakundeen antolakuntza egiturak eta ohiko funtzionamenduera kritikoki aztertzeaz. Eta niri hau zoragarri iruditu ditzaidan, eta iruditu ditzaidan baita ere, utxune handia hor familia, eskola, herria, autonomia erkidegoa eta estatua, ze estatua jarritakoan Espainiar estatua edo Frantziar estatua ari gara, eta hor ez dakit ze referentzialtasun ari garen oparitzen estatu horiei, estatu horien nazio hegemonikoi. Baina, hor nik ikusten nuen, familia, eskola, herria bezala, euskalduntasuna, euskal komunitatea sartu zitekeela. Eta gustatzen zitzaidan gainera enfokea, ze ez gara hasten ikasleak hartu behar duen zerbait ematen, edo ez daukagu hori buruan, baizik eta da, zu parte zaren, edo zuretzat erreferentzia diren talde, erakunde, instituzio sozialei buruz. Orduan, inguratzen zaituen errealitate hortatik abiatzen da ikaslearentzat, eta gainera kritikarako zilegitasuna ematen zaio. Orduan, iruditzen zitzaidan oso ikuspegi interesgarria euskalduntasuna transmititzerakoan. Ze ez gara esaten ari begira ze gauza garrantzitsu eta ez dakit, zure bizkar jarri behar duzuna, edo tori opari deseroso hau, baizik eta esaten dugu, horrelako da bizitza, hauxe da tokatu zaiguna, hau da, zuri inguruan daukazun euskalduntasun eredu multzoa hau da, tori tresna batzuk hori interpretatzeko, Jesus, barkatu.
eta egintzazu behar duzuna, egin zuri ateatzen zaizuna, o zure esperientzian arabera egiten duzuna, ez? Eta hori familiarekin, eskolarekin, herriarekin, hain modu, bueno, gauza konplexua da, baina kurrikulumak bere hortan hartzen du, eta iruditzen zitzaidan aurreko paradigmak ez duela hori, konplexutasun hori ez duela gordetzen euskal identitate kulturalari buruz edo. Eta orduan hemen galdera luzatu nizuen justu ikusteko zuen erantzunak ze paradigmara gertuatzen ziren gehiago. Eta hau ez da inorri kritika edo, bueno, nik uste dut denak daukagula opari deserosoak egiteko joera hori, baina, bueno, ikusi ditut batzuk, asmatzen dudan joaten, ikustea ez da, nik uste baietz. Da, bueno, hemen badaude euskara eta euskal identitatea bere ganatzea helburu. Bueno, hau, segun eta nola, transmisio hori nola egiten duzun, badago aukera, paradigma batera gehiago hurbiltzeko edo bestera gehiago hurbiltzeko, edo hau, euskal nortasuna, lurraldetasuna, kosmobizio propioa, euskal kultura ondarea transmititu nahi badugu, hor ere, kosmobizio propioa, ez dakiz zer, nik irekiko nuke asuntoa pixka bat eta utzi kosmobizioa ikasleak berak inguruarekin harremanetan sortu dezan edo izatea, bueno, elementu multzo bat ikasleari hauxe, gertukoa ezagutzen hastetik abiatuta euskal kulturarekiko harreman bat edo gara dezan. Enaiz gehiago luzatuko bakoitza ikusten, orduan, bueno, balio badizute bi kasu, bi paradigma erdi karikaturezko, baina nik uste balio dutela gogoan izateko, hauek nik erabiliko nituzke aurrerantzean gazteei edo beste norbaiti zerbait transmititu behar diogunean ikusteko norantza jo nahi dugun. Orduan, pixkat gogo eta bukatzeko nik nola erantzungo nuken jarri dizuedan galdera. Radio Rajin paradigma horretatik inguruan duen euskalduntasuna, ze inguruan euskalduntasunerako bide asko daude, ez dira berdinak albizturren edo tuteran edo ez dakit nun, baina esan nahi dut bidea askotarikoa izan daiteke eta helmuga ere ez du zertan izan identitate zea bat, ez dakit, objektu bat. Izan daiteke, justu, harreman horiek sortzea, ondarean jaso ditugun ohiko funtzionamentuekin edo euskalduntasun ereduekin, eta ulertzea bilakaera faktore horiek, ez? Orduan, lehenengo pausua kontzientzia hartzea izango litzateke, eta hor badaude ondarean jaso ditugun objektu kulturalen jabetza bat, edo hor badago transmisio lan hori bukatu dezakena identitate pak horretan. Klar, hori ez lortzeko nik uste beste bi pauso daudela. Lehenengoa da uztea ikasleei edo ematea erramintak ikasleei kritikoki hausnartzeko, hau da, ez esan hau balioetsi behar duzu, baizik eta, bueno, zer balioetsi nahi duzu jaso duzun hortatik, zergatik, hau da, hausnarketa hori bultzatzea euskalduntasuna. Ze bestela bihurtzen zaigu hartu edo utzi beharreko zerbait. Esaten diate hartu behar dudala, ona dela ez dakit zer, baina nik ez dakit honekin zer egin, orduan euskal musika ez zait gustatzen. Ez dakit, jarraitzen den. Eta hirugarren, eta hau ere garrantzitsua iruditzen zait, zilegitasuna ematea ikasleei beretik ekiteko, eta beretik ekiteko gainera, guretzat importanteak izan daitezken, baina bestearentzat importanteak ez diren, edo importanteak diren, baina justu negatiboki, edo kontra egiteko edo, batzuetan amodioarekin, eta bestetan gorrotoarekin. Gorrotoarekin egiten baldin bada euskal adierazpen batzuen kontra, baina baldin badago espazioa, gorroto hori bihurtzeko beste euskal adierazpen bat, eta ez uko totala euskalduntasunari, hori sekulako garaipena litzateke transmisioan, nire ustez. Azkeneko ideia edo orduan,
izango litzateke, kultura identitatea ez dela edukitzen den zerbait, niri oparitzen zaizkian landare horiek bezala, baizik eta praktikatzen den zerbait. Horrekin zerbait egitea. Eta beraz, kontua ez da ondare kultural identitario bat bere hortan ezagutaraztea, baizik eta horrekin praktikatzeko konpetentziak garatzen laguntzea baizik. Eta insistitu nahi dut justu horretan. Ikasleak ezi beharko genituzke konpetentzia moduan. Hau da, euskal kultura konpetentzia bat balitz bezala. Jakin dezaten, egin dezaketela, jakin dezaten erraminta asko daudela euskalduntasunari beraien ikutua emateko eta euskalduntasuna den plaza horretan beraien ahotsa nahi bezala azaltzeko edo. Eta ez daukat besteik, eskerrik asko, eta ia aurrena zuen aurrean egoteko moduan garen. Eskerrik asko Aritz, mi esker gogo eta gurekin partekatzeagatik. Izan bezala, beraz, euskal kurrikuluna, euskal dimentsioa, zertarako, helburuak definitzerako orduan, ze begiradatik, noren begiradatik definitzen ditugu helburu horiek, ikasleen beharretatik edo gure nahietatik, eta zertarako hori garbi izatearena. Karpen esanguratsua, eskerrik asko. Bigarren hizlari aurkeztuko dizuegu jarraian, Idurre Alonso Amezua da. Idurre Eibarren jaio zen, euskal filologia ikasi zuen Euskal Herriko Unibertsitatean, hizkuntza plangintzan gradu ondoko ikasketak egin zituen, eta euskal filologia eta euskal ikasketak, euskal literaturaren irakaskuntza Euskal Herriko batxilergoan doktore tesia egin zuen. Euskalgintzako erakunde ezberdinetan lanean hasi ostean, Mondragon Unibertsitateko Humanitate eta Hezkuntza Zientzien Fakultateko irakasle eta ikaslaria da gaur egun. Argitalpen ugari egin ditu, aldizkari ezberdinetan, jakingarrietan, Uztaron, Bat Soziolinguistika aldizkarian eta bar, eta liburu ezberdinak ere argitaratu ditu. Besteak beste, erdigune literarioak irakaskuntza izenburua duena, eta doktore tesi ezberdinetako lanak ere burutu ditu. Eskerrik asko Idurre, gurekin egoteagatik. Bueno, mila esker zuei, lehen norbaitek esan du, mila esker mundu guztiari, eta nik ere hortik, mila esker mundu guztiari, eta batez ere, mila esker hemen parte hartzearen, eta egin dituzuen ekarpen horiengatik guztiengatik. Nire ekarpenak ere bide hortatik doazenez, orain bertsolari lanak egin behar dira, eta saiatuko naiz, zuen ekarpenak hartu, eta gero hor, nolabaiteko xehetasunak gehitzen, bai? Orduan, aipatu dituzuenetatik, aipatzen duzue irakasleak euskal kulturan janztea, ezta? Tresnak behar direla, baliabideak eta kontzientzia hartu behar dela. Eta aipatzen duzue nolabait ikasleak euskaratzetik euskalduntzera pasatu behar garela. Eta nik esango nuke igual irakasleak lehendabizi. Bai? Irakasleak lehendabizi askotan eta EAen aurkeztu berri den kurrikulum berriarekin ikusten den moduan, askotan hizkuntza instrumentalizatuta datorkigulako. Bai? Eta hortik harago joan behar dugu. Aritzek esan duen bezala, kompetentzia bihurtu behar da, nolabait kulturan kompetente bihurtu behar gara gu lehendabizi eredu izateko gero, ez? Orduan, askotan igual pixua jartzen dugu ikaslearen gan, eta iruditzen zait, eta horregatik ekarri dizuet etengabeko prestakuntzaren gaia, iruditzen zaidalako lehendabizi guk formatu beharra daukagula ondo, ikusteko nola formatu ikasleak, ez? Eta hor, gabezia handi bat somatzen dut, bai irakasleen hasierako prestakuntzan, eta baita ere etengabeko prestakuntza hortan. Gero sartuko naiz xehetasunetan. Eta hor, aipatzen zen baita ere formazioa, irizpideak, saretzea, eta ze ohikoa den formazioa euskaran eta euskal kulturan denean hautazkoa izatea, irakasle ongan. EAeko kurrikulum berriak aipatzen du 2 urte izango dituela irakasleak, sare publikoko irakasleak digitalizazioan kompetente izateko. Noizko kulturan kompetente, noizko derrigorrezko kulturan kompetente izatea. Aipatzen da baita ere, hizkuntza eta kultura hegemonikoa itzalpetik atera behar dela, aipatu duzue. Hizkuntza eta kultura hegemonikoen itzalpetik atera behar garela.
Eta bai, hizkuntza eta kultura hegemonikoen itzalpetik, baina baita ere diskurtso eta eztabaida hegemonikoetatik. Eta hor badaukagu katramilatze handi bat, sartzen gaituzte diskurtso eta eztabaida antzuetan nolabait aurrera ez egiteko. Bai, oztopatzeko aurrera egitea eta gu sartzen gara hor bete-betean eta gainera horri eusten, ez? Pixkat gorago eta eztabaidak kokatzen ikasi beharko genuke. Aipatzen da, zuen ekarpenetan, irakasleak eta ikasleak motibatzea eta politikoki eta kulturalki ahaldundu behar ditugula, ez? Ahalduntzea izan behar dela. Eta nik uste horrek guztiak ideologia pedagogikoetan ere bere isla behar lukeela. Hau da, benetan sinisten baldin badugu, honetan sinisten baldin badugu politikoki eta kulturalki ahaldundu behar ditugula, eskaini ditzagun esperientziak, sortu ditzagun esperientziak eta hoietatik, biziarazte horretatik ikas dezagun. Eta komunitate gisa eta herri gisa aritu gaitezen konplejurik gabe. Bada ordua. Bada ordua herri gisa eta aho bizarri gabe aritzeko hezkuntza sisteman. Beste batzuk ari diren bezala. Bai? Eta gero materialgintza aipatzen zen, eta iruditzen zait materialgintzan ere ikastolen elkarteak badaukala materialgintza sendo bat lehen aipatu dena, eta ez dela zilegi askotan beste material batzuekin euskal sistemarako aritzea. Beraz, ikastoletatik kanpoko irakaslei ere eskatuko nieke, benetan material koherentea izango dena, ez? Askotan ikastetxe honetan hau erabiltzen da eta honekin egin behar da aurrera. Ez. Bada ordua herri gisa aritzeko, planto bat egiteko, eta benetan gureari erantzungo dion materialgintzan aritzeko, hori erabiltzeko. Hori pixkat zuen ekarpenetatik jasotakoa, eta hildo honetatik zetozen nik ekarri ditudan 5 erronkak. 5 erronka aipatzen ditut, 10 minutu eman dizkidatelako, eta bestela 25 izango lirateke, bai? Baina, gaurkoz konformatuko naiz 5 hauek plazaratzearekin. Orduan, lehen aipatutako hildotik, ez da lehenengo erronka etengabeko prestakuntzan, iruditzen zait ipar nazionalak markatu behar direla, irakasle eta ikasle profilak eraikitzerako orduan, ipar nazionalak. Bai, lehen aipatu da ez ahal dugunetik, baizik eta nahi dugunetik. Eta nahi dugun hori zer da? Gero egingo dugu ahal duguna eta apur bat gehiago, bai? Baina lehen da bizi iparrak, eta ipar horiek izan daitezela herri mailako iparrak. Herri mailako ipar hortan, Eduardo Galeanok esaten du, utopiek asko balio digutela, eta utopiek balio digutela ibiltzeko. Bai, eta askotan esaten digute, ez? Euskalduntasunetik aritzen garena esaten digute, baina hankak lurrean. Bai, hankak lurrean bai, baina ipar argiekin. Eta utopietan sinistuta. Utopietan sinistu izan ez palu herri honek ikastolak gaur egun ez lirateke egongo. Bai? Utopia batean sinistu izanak ekarri gaitu honaino. Eta iruditzen zait utopietan sinisten jarraitu beharko genukela ibiltzen jarraitu alizateko. Beraz, lehen esan dut ez, hegemoniek ez ditzatela gure iparrak marraztu. Eta hartu dugu azken aldian, hainbat bandera gureak ez direnak. Bai? Iruditzen zait, hezkuntza lege berriak ere, diskurtso batzuk azaleratu dituela, eta guretzat egia da kulturartekotasuna importantea dela, eleaniztasuna importantea dela, baina geure irakurketak ere importanteak direla, bai? Nolatan ez dugu hitz egiten kultur etenaz, transmisioaren etenaz, nolatan ez dugu hitz egiten hiztun gutxiagotu ez? Zergatik auspotzen dira diskurtso batzuk eta zergatik sartzen gara gu diskurtso horietan buru belarri. Orduan, pixkat gure utopiak zeintzuk diren zehaztu beharko genuke eta bide horietan ibili. Bigarren erronka, aipatu nahi nuena, edozein irakaslek behar dituela 3 ezagutza gutxienez, bai? Eta da, ezagutza soziolinguistikoa, kulturaren transmisiorako ezagutzak eta estrategiak, eta euskara gaitasuna. Eta berdin da, lehen Iratzek aipatzen zuen, berdin da enpresarioa izan, edo, bai, kasu honetan berdin da zientzietako irakaslea den, giza zientzietakoa den, hizkuntzetakoa den, 3 ezagutza horiek, gauden herrian gaudelako guztiok izan beharko genituzke.
Bai, orduan, hiztun kontzienteak nahi baldin baditugu, ezin dugu kontzientzia hori euskara eta literaturako irakaslearengan utzi. Bai, hiztun kontzienteak nahi baldin baditugu, azaldu behar diegu ikaslei ze herri motatan dauden, zergatik egin beharko genuken hizkuntza batean eta abar eta abar. Bai, beraz, hiztun kontzienteak sortzea ezin da izan ikasgai bateko edo ikasgai baten ardura. Bai. Kultura ezagutza duten irakasleak behar ditugu. Askotan aipatzen dira eta auspotzen dira motivazioa, erakarpenaren indar hori, ezta? Bueno, Maialen Lujambioak behin esan zuen, erakartzetik ekarraraztera pasatu behar dugula, eta bada garaia. Bai, dirudinez ez ditugu erakartzen, beraz ekarraraz ditzagun. Eta kasu hortan, motivazioa bai, bizipenak bai, baina jakintzatik, eta jakintza hori ezinbestekoa da iparrak markatuko baldin baditugu, bai. Irakasle batek hizkuntzaren eta kulturaren bilakaeraz jakin beharko luke. Jakin beharko luke, hizkuntza eta kultura bizi berritzeko prozesuetan gakoak zeintzuk diren. Jakin beharko luke euskal gizartearen ezaugarriak eta tentsioak zeintzuk diren. Kulturpolitikak eta plangintzak nolakoak egin izan diren eta nolakoak behar genituzken. Eta kulturgintzaren adar bakoitzaren abaguneak zeintzuk diren. Hori guztia jakinda, pasatuko gara esperientziak biziaraztera, motibatzera, pozik egotera, emozionatuta ikastera. Baina iparrak. Eta ez izu ez zuei esaten, baizik eta katramilatzen gaituztelako diskurtso antzuetan, eta ematen du, guri askotan esaten digute, bai, baina hemendik gorakoa zara, ez? Bai, hemendik gorakoa, hemendik berakoa izateko lehendabizi hemendik gorakoa izan behar da. Ez? Eta argi izan zer egin nahi duzun, eta gero ja pasatuko zara berantz. Bueno, hirugarren erronka vanguardiak sortzea. Bai, lehen aipatu dugun bezala, diskurtsoak eraiki behar ditugu geuretik. Eta eztabaida hauek kokatu behar ditugu geuretik, ez? Orduan, iruditzen zait irakasleak ere jakin beharko lukeela hezkuntzaren gaiak diren eztabaida horiek kokatzen, edo birkokatzen, hobe esan da. Bai? Badatozkigu kanpotik eztabaida batzuk eta badatozkigu bandera batzuk, eta iruditzen zait, bandera horiek geuk erabaki beharko genituzkela, zeintzuk diren. Eta askotan, txikiagotuaren konplejutik hartzen ditugu, inposatzen zaizkigun bandera horiek, ez? Laugarren erronka, kultur esperientziak eskaintzearena. 20. mendearen hasieran ja, Jon Deweyk esaten zuen, ikasteko ezinbestekoa dela esperientziatik ikastea. Eta 21. mendean gaude, eta oraindik ere ez dugu asmatzen ze esperientzia eskaini ikasleei, benetan kultura tripetatik pasatu dadin, ez? Orduan, benetan atxikimendu bat nahi baldin badugu kompetente izatea kulturan, eta aritzek esan duen bezala, praktika batean erakustea hori guztia, esperientziak eskaintzen aritu behar dugu. Eta esperientziak eskaintzeko, irakasleak ere esperientzia horiek bizi egin behar ditu gero biziarazteko. Eta azkena, laugarren aipatuta, 5. erronka, esango nuke, hezkuntzaren dimentsio komunitarioa behar dugula. Ezin da geratu lehen aipatu den bezala ez, irakaslearen esku geratzen da askotan zer transmititu, nola transmititu, irakaskuntzak ezi egin behar gaitu, eta ezi egin behar gaitu ez edukietan bakarrik, baizik eta kompetentzia batzuetan. Orduan, herri gisa, komunitate gisa zer eskaini ikasleari. Eta hori guztion artean pentsatu beharko genukela iruditzen zait. Beraz, lehen aipatu dudan bezala, benetan euskaran eta euskal kulturan ardaztutako kurrikulum bat nahi baldin badugu, etengabeko formazioa gai hauetan ezin da hautazkoa izan. Prestatu behar gara, gizarte batzuk esaten dute likido, beste gaseoso aldakorra da, etengabe aldatzen ari da gizarte hau, beraz, behar bada, lehen Iratzek aipatzen zuen, ez guk ikasi genuen beste eskema batzuetan, kultura oso idatzizkotik, oso geldotik,
Bueno, orain dena da azkarra, dena da helduleku gutxi daukagu, eta iruditzen zait, irakasleak helduleku horiek eskaintzeko formazioa behar duela, eta formazio horrek ezin duela izan, bueno, irakasleen autu bat, edo ideologiaren arabera egiten den zerbait, baizik eta hezkuntza sistema gisa eskaini behar duen zerbait. Eta hoxe da, ez naiz gehiago luzatuko. Ikusten dezue, Idurrek Maialenekin batera, uste dut hurrengo txapelketan bertsolari plan hortan ere ondo moldatzen zehala, eskerrik asko, bai? Eta, bueno, hurrengo izlariari emango diogu hitza, bai? Ibai Iztueta Zurmendi, Zegamarra, Zegaman jaioa, bueno, ez dakit Zegamati datorren edo ez, bere kurrikulumanik ere irakurri egingo dut, luze-luzea eta bete-betea denez, biologia lizentziaduna eta irakasletzan diplomaduna Euskal Herriko Unibertsitatean, eta kognizio zientzien eta giza zientzien adarrean doktorea da. Irakasle lanetan aritu izan da, EKAN, haur eta lehen hezkuntzako irakasle ere bai, hainbat artikulu publikatuta ere baditu, bigarrengo DBH-en biologia irakasle bezala ere, biologian ere irakasle lanetan ibili da. Zenbait liburu ere argitaratu ditu, Oro Bare poesia liburua, Jesus Mari Lasagabazterrekin hizketan, Kultura Baska versus Euskal Kultura eta Manuel Lanas Lekuonaren sexologiaz hizketan, eta beste gabe, merezi duen harrera egiteko, txalo bat, eta berari emango ditza. Zutik egin dut. Hau, traste hau. Traste hori hortxe, eta nik hemen ikusi, eta pantailoso. Nahi balen bade probau. Bai. Kaixo izkideok. Bueno. A ber, irakurri ditut zuen interbentzioak, eta, bueno, galdera bat zan nik jarritakoa, ikasle batzuek egingo zuten, galdera jakin baten aurrian ikasle batek zer erantzungote zuten, eta, bueno, ez dut listo pasarena egin nahi, ez dakigu, galdera hori egin ez talako. Bai, mai gainean jarri nahi nuen galdera mota hori egin zitekeela. Eta segurasko erantzun batzu jasoko ditugula. Eta erantzun horiek esanguratsuak izango direla. Bai? Bueno, egin dan interbentzioetako batetan, edo raipatu diren pantailan, mobilan irakurri ditudan momentuetako batetan, bat irakurri dut, gaur egun DBH-en galdetuko bagenie, ea Euskaldun diren, bai, eta esango luketen naiz eta euskaraz egiten ez duten. Ezta? Bale. Artezagun ideia. Eta guazen ona. Nortasun ordezkapena. Bururatu egin zait, kontzeptu bat da. Guk hizkuntza ordezkapenari buruz hitz egiten dugu, bai? Eta iruditzen zait soziolinguistikari elitzaiokela gaizki etorriko beste kontzeptu hau ere gehituko balo. Behar bada zehoze aterako genukelako honekin. Bai? Bueno, ze irudipena da, batzutan, baina arazoak ez mai gainean jartzen, irudipena da euskarak atzera egingo duela EAen behintzat, besterik da Xilaba edo Nafarroan ertoki batzutan, euskarak atzera egingo duela edo egin dezakeela, ez hainbeste euskaraz erakusten ez talako. Baizik eta datozen lagunek, gure ondorengoek, euskaldun izateari utziko diotelako. Hau da, ez dira gehiago euskaldun sentituko. Euskalduna kategoria huts bihurtuko da. Bihurtzeko arriskua dago. Nik uste hori gertatzen denaren zantzuak badaudela. Hau da, zuk erdaraz pentsatzen duzu, erdaraz identifikatzen zara, basko, eta euskara erabiltzen duzu, euskaldun hitza erabiltzen duzu horren, itzulpen gisa. Gauza beraldira. Ez. Baina berdin erabiltzen balin baitugu, orduan euskaldun izate hori, izendatu, bildu, balioz hornituko duen kategoriarik gabe geratzen da. Euskaldun izatea zer da? Aipatu ditugu gauza asko, baina harreman bat da. Mandatu bati erantzutea. Zuk
beste euskaldun batekin elkartzen naizenean, edo euskalduntzat hartzen baldin badut, euskaraz egingo diot. Harreman hori hastea da, euskaraz hastea da. Mandatu hori bizi ez baldin baduzu ez duzu egingo. Gainontzeko guztiak kontra dijoalako. Badira, giro batzuk hori laguntzen dutenak, beste batzuk zailtzen dutenak, modu kategorikoan hitz egiten ari naiz, hizketan ari naiz, zuek zeuek esan duzuen bezala, Euskal Herrian toki ezberdina dauzkagu, baina muinean hau daukagu. Nire historia zearekin hasiko dut. Gure Ramon Saiz Arbitoria idazlearen pasadizoarekin hasiko dut. Hain dela gutxi, nahiak otxeintzidan edo idatzi zidan, irakurri alde gau da, zer, bai, bazekiat. Ramon Saiz Arbitoriari hitza eman zioten alako batean, nioen hon bezala, jendaurrean, eta berak bere pasadizoa kontatu zuen larritasun handiz, eta esaten zuen, alde batetik beti gogoratzen da, bera etxera sartzen zanean erderaz eginez, bere aitak nola esaten zion izu, etxe honetan euskeraz. Gu euskalduna gara. Bai? Hori esaten ziola eta gaur, segurasko bere hilo batak, ez dakiten esartuko jendearen bizitzetan, ume batekin zegoen, da ume bera erderaz ari zen, eta antzan esan da nik, ez etxean esaten ziaten bezala, baizik eta suabe hau esan nion, egizu euskeraz. Da humilak erantzun zion, no estamos en la ikastola. Bai? Bueno, Ramon Saiz Arbitoriaren refleksioa izan zan, esan zuen, ezke euskaldun izateak utzi dio euskararekin lotuta egoteari. Hau izan zan berak egin zuen refleksioa. Nik egiten duen refleksioa, nik bi refleksio egiten ditut. Aldatetik, no estamos en la ikastola hau, graziosoa da, baina kontuz, hau da hablamen kristiano edo aquí hablamen espainolen baliokide garaikidea. Eta espresio honen atzean boterea handia dago, eta larderia handia dago. Bai? Txarra da umeen bidez transmititzen dela. Baina ez dira umeak hizketan ari. Beste indar bat ari da hemen hizketan. Horrekin argi. Hori da lehenengo refleksioa. Eta bigarrena da, honezkero aurreratu dudana. Ez dut uste Ramon Saiz Arbitoriak bezala, euskaldun hitzak euskararekin lotuta egoteari utzi dionik. Baizik eta euskara ari dela geratzen, euskararen erabilera ari dela geratzen identitate signifikanterik gabe, edo adierazlerik gabe. Eta esango nuke pentsatuta dagoela, eta bilatutako zerbait dela. Eta bide txarra da. Orduan, hoxe, eta biderekin jarraitu. Izan ere ez, guk ume honi, no estamos en la ikastola honi, galdetuko bagenio, ez dakit, euskeraz, berdintzait erderaz, zu euskalduna zara, o tu eres euskaldun, o dana dalakoa, ume honek zer erantzungo luke. Baietz, ezetz, Ramon Saiz Arbitoria esan dugu, hombre, pues si tu eres euskaldun, yo entonces no. Bai? Zemin ez du bezalakoa. Nik ez dut zure mandatua jarraitzen. Bai? Relazionala da guztia, baina ojo. Orduan, hori batetik, eta beste batetik, espadu erantzuten bere euskalduna dela, zergatik ez luke erantzungo. Zergatik erantzun beharko luke. Nork esan dio ume horri, bera, mandatu bat erantzuten dion talde baten parte denik. Etxean esan diote, aizu gu euskaldunak gara. Zenbat guraso ikusten dira, gurasoak euskeraz egin eta umeek erderaz erantzuten dietela. Gurasoiek esan diete beraien zenbei, ez nire egiaz euskeraz, ni euskalduna naizelako? Ez. Nik esate izuet ezetz. Gaizki ikusi dagolako hori esatea. Ze problema dauzkagu klase batetara sartut esateko, ez gu hemen euskaldunak gara, guazen euskaraz egitea. Abertzen dauzkan potruak hori esateko. Momentu honetan. Eta barkatu espresioa. Orduan, hor arazoa da. Bai? Ez da, Espiritu Santuaren bidez ez da sartzen. Eta hemen, hitzeiten dugu, dana ondo esana dago, ez kurrikulunaren bidez euskal sentimentua transmititzearena, baina ez gaitezen, nola esatzen zaio honi, konduktismoan erori. Hau egiten badugu, eta hau egiten badugu, eta hau egiten badugu euskaldun sentituko dira. Esan egin behar da. Argi. Nola bai, bilatu behar da modua, ez dakit nola egiten ari da. Arazoa adinez mai gainean jartzen, baina hori adiraz egin behar da. Argi eta garbi, gu euskaldunak gara, momentu honetan besterik ezpada ere, klase barruan gauden bitartean besterik ezpada ere, eta guazen mandatu honi jarraitzea.
Eta, begira. Eta azterketak egiterako garaian ere, bere genuke baita ere, alderdi hau kontuten hartzen hastea. Begira, oso datu bihotza altxagarria dira. Polita dira, hauek erako. Prospekzio bada. 2026 panorama zein espero den. Bai, euskararen ezagutzari buruz. Baina ez dizai egon geure buruari tramparik egin. Ados? Egia da, 0tik 24 bitarteko populazioa 20 urte barru. 93an elebiduna izango dala, baina ez dugu espabilatzen hasi. Ze, nola da, garai batian, pentsatze omentzan, euskaraz ikasten zuen umiak euskaraz egingo zuela. Urte batzu pasa ziren eta ulertu dugu hori ez dala hala. Bai? Bueno, ea lehen bailen enteratzen garen, euskaraz elebidun izateak ez duela esan nahi euskaldun sentituko denik. Gainera, aparte dena lotuta dago, euskaldun sentitzen denean hasiko da euskaraz egiten. Bai? Eta euskaldun sentitzen denean egingo zaio erakargarri. Ez que erakargarri egin behar ditugu gauzak. Ez, euskalduna bazara gauzak erakargarria zaizkizu. Bilatu egiten duzu, ez badago sortu egiten duzu. Hori da, planteatu nahi da nire. Beraz, hemen ere pixka bat, adierazten dugunarekin ere azgaitezen hori ere fintzen. Bai? Ze bestela geure buruari egingo diogu trampa. Geure buruari bakarrik, gainera. Bukatzeko beraz, elebidun izan, bale, ondo. Euskaldun sentitu, biak behar ditugu. Ados? Hemen hau zoragarria da. Kergarrizko parria horretzen dituzu, ez? Hau ez da bertziki hona, baina, Eta hoxe, uste dut hori dela esan nizuena. Bitxikeria gisa, lan batzuk zuzentzen ari ginela eta aipatu dugun galdera bai eginda, pasada, ikasle talde baten artean. Ezaugarriak gutxi gora bera, biztalegoa 150 euskalduna daukan herri tamaina erdiko herriak izan dira, ikasle guztiak 100 euskaldunak, eta lortu zen emaitza zen, jakimin hondian aukanuk ere, 150 gehien bueltak euskalduna, galdera zuei egintzai zuen bezala eginik, 150 gehiek esan zuen euskalduna naiz, 125 pixkat gehiagok biak, hori nola interpretatu behar den ikusi beharko litzateke, 100 gutxik, oso gutxik, 105 basko bakarrik, eta 110 inguruk ez bat ez beste. Irakasle profilaz hitz egiten egotetik, ikasle profilaz, hurrengo belaunaldiez hitz egiten aritzera, bai? Eta, adituen ekarpenekin amaitzeko, azken izlari aurkeztuko dizuet, Eneko Bidegan Aire, Baionan jaio zen, eta euskal ikasketak egin zituen Baionako Unibertsitatean. Ekaitz aldizkarian, Euskaldunon egunkarian, Berrian eta beste hedabide batzuetan aritu ostean, aritu zen kazetari lanetan. Horren ostean, Mondragon Unibertsitateko Humanitate eta Hezkuntza Zientzietako fakultatean irakasle lanean hasi eta horrari da. Euskalduna aztekaria doktorego tesia aurkeztu zuen, eta gaur hemen da gurekin bere ikuspegi hori gurekin partekatzeko. Ongi etorria, Eneko Bidegan. Egunon, mila esker gonbidapenagatik, mila esker goiz oso aberasgarri hau eskaintzeagatik denei. Eta, hasiko naiz, denbora ez gehiago pasatzeko hasiera horietan. Erantzunak behiratu ditut, eta aipatzuk txertatuko ditut nik prestatutakoaren erdian, eta uste dut badagola materiala gero ere erabiltzeko, ez? Galderaz, nire kezka zen ikuspegi nazionala Euskal Erreferentziaren inguruan
dauzkadan kezkak hezkuntzara ekarrita, Euskal Herriko hezkuntzaren edukietara ekarri nahi izan ditut. Eta badago testuinguru bat, pixka bat, azken asteetako testuinguru bat, ematen didana itxaropen puntu bat, duela ezain aspaldi Euskal eragile eta sortzaileek deialdi bat egin zuten, orain EAen aztertzen ari den hezkuntza arau horren arira, pixkat Euskal kulturaren eta Euskal referentzia hori zaintzeko. Oraindik modu informalean baldin bada ere, gauza batzuk publikokia ezagutzera eman dira, eta beste gauza askotan badira gogo eta talde txiki asko kezkatuta daudenak, Euskal Herriaren egoeraz, naziotasunaren egoeraz, eta bestetik hasi garela ohartzen, gaur egungo gaztek, Ibai aipatu du, ez direla Euskaldun sentitzen, baina gaur egungo gaztek Euskal Herriaren ikuspegia ere erabat mugatua dute, Gipuzko, Araba eta Bizkaian bederen askok oso ikuspegi autonomikoa dute, eta autonomikotik espainola, nahiz eta euskaraz mintza daitezken. Orduan, hasiko naiz zuetako batzuen erantzuna aipatzetik, eta pixkat oi hartzuna egiten du goizean aipatu den beste ideia batia, euskaratu baino euskaldundu behar duela hezkuntzak, eta hor sartzen da soziolinguistikoa ezagutza, euskal kulturaren oinarriak eta lurraldetasuna ere transmititu behar direla horretan, ez? Orduan nola egin hori guztia? Orduan hemen erantzunak izan dira batzuk erantzun errango nuke politikoagoak edo orokoagoak, eta dudarik gabe batzuek aipatu dute Euskal Estatu bat ezinbestekoa dela, Euskal Estatu batek bermatuko duela nazio izaera, nazio ikuspegia zaintzea, eta hori argi izanik ipar hori 2022an oraindik ez dagoenez, ea nola has gaitezken 2022an zaintzen ikuspegi nazional hori, ez? Orduan edukietara ekarrita, ikasgelako edukietara ekarrita, materialera ekarrita eta ikasgelatik aparteko arloetara, ez? Hor pixka jarri dut begirada, eta batzutan behar bat jaitxinez oso gauza konkretuetara, ez? Dudarik gabe badago material bat, ikasmaterial bat, goizean ikaselkarrekoek erakutsi digute adibidez, beren lana, eta hor kontua da, hori, idurrek aipatu duen bezala, hori orokortzea eta zabaltzea, eta ikastetxe guztietan hori izatea. Normala ez dena da, entzuten ditugun kasu batzuk, ez zein da Euskal Herriko mendirik altuena. Eta hori, Gipuzkoako herri ez hain txiki, baina ez hain handi batean, oso herri euskaldun batean, ikasle batek erantzion Auña mendi. Eta irakasleak haserre bezala, ez zela Auña mendi, Aizkorri zela. Balako anekdotak, uste dut denek entzun ditugula, momentu batean edo beste, eta nik uste dut, badela oinarri bat, Euskal Herriko geografia, lurraldetasuna, lurraldea, irakastean egon nintzen behin Beasainen 8 urteko ikasle batzuei haur literaturako liburu baten inguruan hitz egitera joan nintzen, mapa bat zegoen ikasgela hartan, eta mapa Espainiako mapa zen, ez zegoen beste maparik, ez? Nik uste gauza hori guztiak benetan zaindu behar direla. Estrukturalki nola egiten dugun, hainbeste mila irakasle kontzientzia garaztera bultzatzeko, hori da behar korrapilo handiena, ez? Baina, mapa garbi, hiriak eta probintziak zein diren, errekak eta ibaiak, geografiako oinarriak. Baina baita ere, Euskal Herriko errealitateak, eta Euskal Herriko diodanean, Euskal Herri osoko errealitateak ere azaltzea, kultura noski, hizkuntzako kontuak, baina baita ere, natura, ingurune elementuak, landareak, fauna, hiriak, gizartea, ez dakitze adinetetik aurrera, hitz egin behar duen politikaz eta administrazioaz, hori ere azaldu behar da, historia edo kultura. Eta kulturari buruz izan dira zuen erantzun franko, kultura sorkuntza, eta sorkuntza horretan, nik uste oso interesgarria izan diren erantzun batzu direla, ez dela bakarrik
irakatsi behar ezagutza transmititu behar da noski, ezagutza minimo bat bermatu behar da, gaur egun iristen zaizkigu unibertsitatera 18 urtekoak Joseba Sarrionan handia noren jakin gabe. Baina baita ere gozatzeko aukera eta sormenean parte hartzeko aukera eman beharko lukela irakaskuntzak. Hori da ere, atera dena, ez? Aipatu da goizean, eta nik azpimarratuko nuke baita ere, nazio ikuspegi hori ohiko ikasgaietan ere sartzea, ez da bakarrik euskarako ikasgaietan edo euskal literaturako ikasgaietan edo historiako ikasgaietan, baizik eta matematika, biologia, geologia, historia oroko jata, halako gauzetan ere sartu daitekela, ez? Eta bestea da, gertuko kurrikulumetik, hau da, herri, baiara, eskualdeko kurrikuluma ere zaintzetik, Euskal Herrirako jauzia egitea. Euskal Herrira dio danean, azpimarratuta Euskal Herrira, ez EAE edo Nafarroa, edo EAEtik gero Espainiara, ez? Euskal Herritik Europara egingo genuke jauzia, ez? Nik uste dut, bizio hori egon behar dela, ez? Gaur egun asko entzuten ari gara, eskema hori ez, EAE, Espainia, Europa, mundua eskailera horiek. Eta hori hautsi beharko litzateke dejigorrez gure marko mentaletik, ez? Materiala ikusi dugu gaur material asko dagoela, eta asko dago egiteko, eta nik uste dut zabaltzeko ere bai. Enaiz anitz luzatuko horretan, zauztut goizeko gaietako bat izan dela. Nik azpimarratu nahi dut materialan, ikasgelan eta ikasgelatik aparte ikasleek asko erabiltzen duten tresna bat, eta iruditzen zait, gaurkotasuna erabatekoa duela eta etorkizuna ere izanen duela, eta Euskarazko Wikipedia uste dut hor erronka bat badugula. Ikasleak hortara joaten dira, beraz hori zaindu behar da, aberastu behar da, referentea izan behar da, nahi dut gaur egun pixkanaka ari da bihurtzen, Euskarazko Wikipediako esagera batzuk ari dira bihurtzen espainolezkoa, frantsesezkoa edo inglesezkoa bezain landuak edo landuagoak, eta hori garatu behar da, aberastu behar da, eta hizkuntza aldetik txukundu. Edo zeinek idaz dezake, eta besteak beste ikasle asko idazten dute, baina gero errepaso bat egiteko ere behar da jendean. Nik uste dut mobilizazio handia behar dugula estrategikoa delako. Euskal literatura edukiak lantzeko tresna gisa ere erabiliteke euskara edo euskal literaturatik aparte, iruditzen zait, eta beste proposamenetako bat hemendik jasotakoa, egunean behin bezalako jolas komunitario gehiago sortzea eta horiek ere erabiltzea ikasgelan, bezalako zerbait ludikoa ere erabiltzea. Eta gero nik azpimarratu nahiko nituzke eta gainera hainbat proposamen edo hainbat erantzun izan dira bide horretatik doazenak, ohiko kurrikulumetik aparteko edo ikasgelatik aparteko ekintzak edo iniziatibak. Eta hor aipatu dituzte batzuek esperientzia bibentzial positiboak, non sorkuntza edo edukiak lantzeko bizipenak ematen dituztenak, horietaz gozatzeko bizipenak ematen dituztenak, ez? Nik aipatuko nituzke baita ere, existitzen direlako, existitu izan direlako, eta nik horiek garatuko nituzke gehiago, ikastetxeen arteko trukeak, eta harreman jarraikiak ikastetxeen artean, ikuspegi nazional, lurralde ikuspegi hori handitzeko, eta uste eredu batzuk badauzkagula zorionez, badaude hainbat ikastoletan egiten dituzten ateraldiak edo trukeak, egiten dituztenak, egin izan direnak, duela zenbait hamarkada ere bai. Baina badago beste eredu iraunkor bat, bertso eskolen, eta hor ikasgelatik eta ikastolatik aparte aragoaz, bertso eskolen eredua, milaka ume bustitzen direla bertso eskoletan, bertso udalekoak izan dituzke, bertso eskolarteko txapelketak eta abar, eta hor saretze bat handia dago, nik hori garatuko nuke, baina bertso eskoletatik edo bertso eskolen
Metodotik inspiratuta antzerki eskolak ere sortuko nituzke, ikasgelaz aparteko antzerki eskolak, eta antzerki antzerki eta kirol topaketa nazionalak. Antzerkia azpimarratu nahiko nuke gaur hemen, aipatu delako, idatzizko trebetasuna lantzen dela, baina ahozko trebetasuna ez da hainbeste garatzen eta lantzen. Eta nik aste honetan bertan ez, ikasle batzuen kasua, ikustean euskararekin zailtasun dituzten, ikusi ditugu batzuek, zailtasun handiak dituztela ahoz euskaraz hitz egiteko, unibertsitatean, eta ez hainbeste idatziz. Ez dut ikerketa bat egin, hori ez daukat estatistikoki hori frogatzen, baina bai sumatzen dela hori. Alderantziz, badaude beste batzuk ahoz oso maila ona dutenak eta idatziz batez. Hori ere badago. Beraz, nik uste dutok badaudela ekintza interesgarriak egiteko. Ikasturtea mailerako ateraldiak, lurralde ikuspegia garatzen laguntzeko. Eta gero hortaz aparte, eta bukatzen noa beste proposamen batzuk aipatu nahi ditut hemen jasotakoak. Bat da, esparru guztietan, eskolan, aisialdian, herri mailan, euskal erreferenteak jartzea, zabaltzea, artistak, irrati telebista, idazleak, euskaraz ari direnak etengabe, erakargarriak izan daitezkena, erreferentzia horiek erdigunean jartzea, ikasgelan, ikasgelatik kanpo. Eta aipatuko nuke ere beste arlo bat, baina idurrek aipatu du, berazen ez dut errepikatuko, baina proposamen hori ere iritsi delako aplikazioen bidez, da formazioa irakasleentzako. Eta da, Euskal Herriko sare guztietan irakasleak formatzea eta erreferenteak ematea, erreferente sare bat eskuragarri uztea, izan daitezen iturriak, pertsonak, eragileak, edabideak, material bat irakasleentzako ere bai. Eta, hori lotuta, irakasleek berek euskal kulturaren ezagutza eta gozamena behar dutela, eta uste badugula lan handia egiteko. Aipatu da ere, instituzioek baliabide eta bitarteko egokiak bermatu behar dituzela, nik azkenitz bat, ez dut, nuen azkenitza instituzioekin eman nahi, baina, hola egokitu da gidoi honetan, baina bai, instituzioak ezinbestekoak dira, baliabide ekonomikoak dituztelako, baina uste dut, lurralde ikuspegi hori, nazio ikuspegi hori, landu nahi baldin badugu, instituzioen boterea, boterea ez hitz egin behar dugun, agintekeriaz, autoritateaz, hori gutxitu behar da. Dirua duten einean badagokie finantziatzea halako proiektuak eta hori, baina lidergoa behintzat utzi behar diete, pixkat, eta gero hitz egingo dugu hortaz uste dut, Euskal Herri osoan antolatuta dagoen hezkuntza mundu hori. Eskerrik asko neko. Ibilbide borobila. Goizeren bigarren zati honetan dinamikarekin lortu dugun hori, bai? Euskal kurrikulunaren zertarakoarekin hasi dugu ibilbide hori, irakasleen gaitasunetaz eta jakintzaz, formazioaren beharraz jarraitu dugu, ikasle profilera mudatu gera ondoren, eta bukatzeko maila nazionaleko erronka edo egitekoa daukagun hori, ezta? Ziur naiz, zuek aipatu dituzuen guztietaz jabetzeko aukera izan degula hemen gaudenak, arroiek guztiak hartzeko, eta etorkizunean egiten ditugun horiek, begirada horietatik ere egingo ditugulako. Mila esker, gaur gurekin hemen egoteko autua egin duzuelako, eta zuen ekarpenak gurekin partekatzeagatik, baina joan aurretik azken esfortzu bat eskatuko izuet. Bai, aritz ezakit ordan, bai? Lauroi galdera berdina egingo dizuegu, bai? Eta, bai, laburrak izateko eskaera egingo izuela, bai?
2-3 minututan galdera honi erantzun eman diezaiozuen, bai? Goizeko lehen tartean, behin baino gehiagotan aditu izan dugu, saretzearen beharrak, eraginkortasunean irabaziko genukela, saretze hori sustatu, orain ere aipatu dugu saretzearen kontu hori, eta ezinbestean galdera zuzena egin behar dizuet horren ingurun, bai? Etorkizuneiko erronkei begira, eta saretzea ezinbesteko egitura bezala ulertuta, zer nolako aukerak zabaltzen zaizkigu, edo nola irudikatzen duzu ezuek, saretze egitura hori posible egingo genukeela. Idurren gandik hasiko gea, honela jarraituko dugu, eta etxean dagoen aritzekin bukatuko genuke tarte hau. Hori da. Bueno, saretzea, nik uste, maila desberdinetan egin beharko genukela, ez? Saretzea 7 lurraldeetan, saretzea kultur esparruko adierazpide desberdinetan, ze oso, bueno, esango nuke oso bakartuta gabiltzala eta beti zerotik hasten garela, ez? Orduan, lurraldeen saretzea behar da kultura adierazpideen saretze bat eta pentsatze bat hori guztia kurrikulumera nola ekarri, zer transmititu eta 21. mendean nola erantzun kultur transmisioari. Saretze bat behar da irakasleen formazioan, eta hau lurraldetasunarekin oso lotuta, hau da, hemendik EAEtik pentsatzea lortuko dugula zehazkako irakasleak formatzea zaila da. Zaila da, beraiek ezagutzen dutelako hobeto, lekuan lekuko errealitatea. Beraz, iruditzen zait, formazioak ere saretze bat behar duela 7 lurraldeekiko begirada bat, eta askotan EAEtik aritzen garela. Eta, bueno, eta lehen aipatu du Maite Azpiazuk saretzea zerbaiten inguruan. Eta hori esango nuke, ez? Pixkate praktikak kokatuen inguruan saretzea. Nik neuk ez dakiz erantzun. Batek nire partez erantzun nahi baldin badu. Hitza ematen nioke gustora, eta ez da nahi brometan ari. Ez? Bueno. Hala ez bada, mugatuko naiz. Bai, serio esatet. Ez daukat erantzun garbirik, ez dakit. Iraleko irakaslea naiz, hortik pentsatzen dut, ikusten dut, saretzegune egoki bat izan litekeela, toki ezberdinetatik datorren jendea elkartzen delako eta gero berriro beraien tokietara joan, hau da, ehundu egiten dira hor esperientziak, eta iruditzen zait, nodulo bat izan daitekeela saretze horretan, eta hori eta haren antzekoak sortzerik balego, EAEtik kanpo, hainbat hobe. Ezta? Orduan, ideia hori bakarrik emango dut. Ez nahi zurruna hori bango. Eta, aparte, barkatu, Eta saretzea esaten denean, ezinbestekoa da, eta badakit begibistakoa dela, baina, sarea interneta da. Eta hor estrategia behar da oso garbia. Eta efikaza. Nik uste dut saretzean, batetik, sare egundu edo koordinatu, kohesionatu beharko liratekera, elkartu behintzat, hezkuntza arlo guztiak, lehen hezkuntza, bigarrena eta unibertsitateak. Lehen ere aipatu da hori. Euskal Herriko unibertsitateen artean ere, nik uste dut elkarlan, hageman, gehiago ere egon beharko litzatekela, eta unibertsitateen barnean ere, txikietatik hasita ere. Elkarlana, lankidetza, argitalpen zerbitzuen eta hezkuntza zentruen unibertsitateen artean, edabideak ere sartuko nituzke hor, gaur egun badaude edabide batzuk, euskaraz ari direnak, berria daukat buruan adibidez, gauza interesgarriak egin dituztenak mundua umei esplikatzeko. Eta herrigintzako erakundeen eta hezkuntza erakundeen arteko elkartze bat, lankidetza bat ere sartuko nuke hor. Eta ni pixka bat bisualizatuko nuke batetik goi mailako edo pixka bat txapel bat, hezkuntza ministerio bat, hezkuntza nazionala egituratuko duen hezkuntza ministerio bat antolatzea, hor aipatu ditudan eragile horiek guztiak
elkartuko dituena eta eragile horiek kudeatuko duena saretze hori, honek egan nahi du, lehen erraten nuen harira, ez dela hezkuntza saila, Eusko Jaurlaritzako hezkuntza saila hori lideratu behar duena, baina beste bat, eta bide batez, parentesi bat, egin nahiko nuke azken urteetan eta azken egunetan bereziki oso errekurentea eta den eztabaida hori ez, batzuk nola ari diren EAN bederen ikastola suntsitu nahian, eta, bueno, ulertarazteko ere, ikastolen elkartea. Eta hori ez dute jaten hemen antolatzearetan ikastolen elkartekoak bazaretelako, eta itxura ona emateko ez, benetan hori pentsatzen dudalako, ikastola ez delako bakarrik herriko ikastola bat, ez delako ikusi behar halako herrian badala eskola publikoa eta badala ikastola, eta ez ikastolak daudelako, dago zazpi probintzietako ikasleen elkarte bat, eta badago ikasmaterialak ekoizten duen elkarte bat, eta nik uste dut hor badaukoa eredu bat, eta pixkat erakustea zein den bidea, ez? Hitz egiten ari garenan hezkuntza nazional bati buruz, oraindik ez dakit asko hitz egiten den hezkuntza nazionalaz hitz egiten baldin badugu, hezkuntza nazionala ez da Eusko Jaurlaritzako hezkuntza saila. Hori da, hezkuntza autonomiko bat. Bai, hori nik uste saretzeaz hitz egiten baldin badugu, hezkuntza ministerio bat imaginatu eta egituratzu beharko genukela. Teknikoki hitza hartu nahizunen? Bai, entzuten zaitugu, eskerrik asko. Aldera zan orduan, etorkizunari begira, saretzea edo nola irudikatze dugu, nauze aukera dauden. Bai. Bai bezala hola poterrotan azetutan ez dakitze erantzun. Baina bai etorri zaitu justu, aprobetxatuko dut propaganda egiteko. Azkeneko urte eta pikoan ikusgela proiektuak inaitu geha lanen, eta ikusgela proiektuak elementu interesgarri desente ditu, besteak beste unibertsitate mailan edo jardute dutenak daude alde batetik, Jose Azurmendi katedran eta inguruan ibili geanak, baina beste alde batetik, materialgintzan irudi, bideo, fresko, ez dakit, lenguaia nahiko aktuala erabiltzen dakiten produktorea daude, Irudamatxokoak adibidez, eta baita ere dago jakintza librea sortzen dabilen jendea euskal wikilarien elkartean. Eta hoien helburu, ikusgelaren helburua bada bideo didaktiko, baina era berean, klasez kanpo ere gazteek edo konsumitu ditzazketen 5-10 minutu arteko bideo batzuk sortzea, eta hor bai ikustet elkarlan oso interesgarria. Euskal Herriak zerbait baldin badu, edo Euskal Kultur Sistemak zerbait baldin badu da, adituak oso gertu daudela. Hau da, Simon de Beauvoir eta Hannah Arendti buruzko bi bideo egin genitun, eta hor eukitea punta-puntako Simon de Beauvoirri buruzko aditu bat lanean, Agora Filosofia elkarteko jendeakin, Irudamatxo bezalako produktora batekin, Euskal Wikilari elkartekin, horrek emate dizu, nahiko sare, trinkoa, gauza interesgarriak eta batez ere beharretara, gure komunitatean beharretara egokitutako baliabideak sortzeko. Hoi da esperientzia bat, baina esperientzia hori ere, ez dakit, Jose Azurmendi irakurriz eta beak behin eta berriz esatezun. Ezin dugula unibertsitate mailan saiatu mundu mailako ez dakize eztabaidetan Euskal Herriaren esperientzia edo saltzen munduko gauzarik interesgarriena balitz bezala, baina aldiz, bueltan, mundu mailako gauzak Euskal Herrian gure begiradatik oso errex landu ditzazkegula, hasi unibertsitateko ikerketa mailan eta kasik lehen hezkuntzaraino. Justu komunitate txiki eta trinkoa dalako. Eta hoi nik gabezia baino indar bezala ikusten. Orduan, hauxe momentuan pentsatutako gogoeta. Balio baldin baizue, aurrera.
Asko beste hiru hoi ere, txalo bero honekin agurtuko ditugu. Eta honen bestez, egunaren, edo gaurko jardunaren, azken txampan sartzen gea, bai? Eta azken txampa honetan, saretzearekin jarraituko dugu, bai? Ez ote gara sareetan katramilatuko, espero dugu ez. Horretarako, Hezkuntza plazara egitasmaren izenean, Asier Etxenike, hurbilduko zaigu gureana, ongetorriarik, Asier. Eta eskerrik asko gaur ere, gurekin egoteko esfortzu hau egiteagatik. Bai, aurkezpena teknikoki Beñat prestatzen ari da, beraz, prest gaudenean. Aiba, boterea. Bueno, nagoeneko ordu biak, goiz guztia damago hemen, ni neuke ja nekatuta, eta gero gainera zuen aurrean urduri nago, osea que ez naiz gehiagi luzatuko, bai? Piskat, Hezkuntza plazaren ekimen horren izenean nator, eta gaina gaur goizean entzundako guztia entzunda, esango nuke ez dudala ezer berririk esango. Hortaz, baditut hainbat ideia, hainbat puntu, landu ditugunak, eta pixkat hemen konpartitu nahiko genituzkenak, neurri batean modu ordenatu, edo saiatu gara modu ordenatu batean egiten, segurazki, eta gaur entzun dituan gauza batzuk entzun da, gainera, konstiente naiz, gauza batzuk faltan daudela, beraz ez da zerbait itxia, baina pixkat hausnarketarako eta lanerako zera bezala, ez? Hezkuntza plazara pare bat urtez, pare bat urte dauzkan dinamika ekimen bat da. Esango nuke ezagunena izan zala aurtengo udaberrian egindako aldarrikapen taula bat, hainbat atxikimendu edo jaso genituenak, hezkuntza bereziki, hezkuntzako eragileen, orbanako, eta hainbat sektoretatik eta bar, 7 ardatzetan edo banatzen genituenak gure aldarrikapenak, eta ez dizuet orain guzti horiek kontatuko, baina bai, euskalduntzeko eskubidea edo aipatu, ez? Hirugarren hori, hor kokatzen genuelako, eta goizean ere, euskaratu, euskaldundu ideia horren atzetik, pixkat hor apur bat aipatzen genuelako, ja euskalduntzeko eskubidea, euskara ardatz eta euskal kurrikuluma oinarri, nolabait guretzat, ez da bata bestearen sinonimo, baina bai oso estuki lotuta doazen bi oinarri direlako, ez? Hortaz, pixkat hori xetu nahian edo, batetik, lehen esandakoarekin, guk hemen jasotzen ditugu nahin bat ideia eta ez dira gureak, azkenean hezkuntza komunitatean zehar dabiltzan ideiak eta nolabait bildu ditugu, eta gaur esango nuke praktikan, hemen aipatuko diren guztiak, landu direla, ez? Batetik, Euskal Herritik mundura, ideia hori, makro. Guretzat, makro, azkenean, handia Euskal Herri guztia kontuan hartu beharko genukelako, eta nolabait, nazio mailako irizpideak emango dituen tresna bat, tresna gisa, irudikatzen dugu Euskal Kurrikulum hori, Euskal Dimentsio hori, eta askotan, eta hor aipatzen da, 150, kurrikulumaz eta hitz egiten dugunean, hegoaldean bereziki, aipatzen da askotan, kurrikuluman 150, estatutik emana etortzen dela, beste 150 nolabait hemen erabakitzeko aukera aukitzen dugula, hori nolabait galdera ikurrarekin jartzen dugu, uste dugulako hori baino gehiago egiteko ere gaitasuna egon badagoela, baina ez dugula nolabait hori aktibatzen. 150 hori hezkuntza munduan segurazki intangible asko daude, neurtu ezin direnak, eta hortaz borondate soziala, borondate politikoa argia egongo balitz, estaturik gabe ere egiten dena, baina askoz gehiago egiteko gaitasuna ukiko genuke, ez? Hortaz,
goizean zehar aipatu diren ideia guzti horiekin bat eginda, behar ditugu irizpide horiek orokorrak nazio mailan adostu, elkarbanatu eta nolabait horiek gero praktikara eraman. Bigarren ideia mikroarena, ez? Eta aipatu da, herri hezitzaileen ideia hori, euskal kurrikuluma eta gero aipatu dira bai, azkenean ikasleak gauzak barneratzeko, eta bar, ez da soilik maila teorikoan lantzen diren gauza batzu, baizik eta ez, bizipenetatik, esperimentaziotik, eta bar, lantzen den guzti hori, gure ustez, oso modu egokia da, oso maila lokaletik, ez, herrietatik, auzoetatik, inguru fisikotik, inguru sozialetik, guzti horretatik elikatzea, eta hortik, nolabait lotura hori, herri kurrikulumak eta euskal kurrikuluma elkarrekin osatzea. Hezkuntza komunitate arduradun, eta hor berriro ere, oinarri, herri hezitzaileen ikuspegia, ez da soilik familian, eta lehen aipatu da ere, edo eskola irakasleen ardura bat, hezkuntza, baizik eta herri ikuspegi batetik, hor ikuspegi zabal hori, eta horregatik ere hezkuntza plazara eraman behar dugu, hor herri ardura bat da, eta guztion ardura, ez da sare batena edo bestearena, baizik eta nolabait herri ikuspegi horretatik, landu beharreko kontua da. Eta bi norabideko hori, jendarteak hezkuntzan eragin behar du, eta hezkuntzak jendartean eragiteko, bi norabideko zera bada. Aipatu da, eta nahiko hitz egin da honetaz, euskalduntzea, euskara eta euskal kultura, hau da, ez da euskaratzea, ez da itzulpen bat egitea, baizik eta bizipen bat, atxikimendu bat, afektiboki ere bai, are gehiago, zango nuke, hori, lotura horiek egitea, are beharrezkoagoa da, estaturik ez daukan neurrian. Estatu aukiko bagenu, eta dauzkatenek, beste modu batean lantzen dutelako hori, ez? Baina gure kasuan, herri aspiratua izan da, oraindik eta beharrezkotasun gehiago agertzen da, nolabait, eta ez da berdinat, eta berri diot, euskara eta euskal kultura, bakoitza gero bauzka ere, beste eremu propio batzuk edo, baina beraien artean lotura horiek, uste dut, nahiko argi gelitu dela izan zehar ere bai, horren beharrezkotasuna. Eta gero, eta Iratxe berak egin duen repaso guzti horretan, landuen daukagun euskal kurrikulum horretatik, gaurko begiradatik ere bai, eguneratze eta holako revisio bat egin beharko da, ez? Bai orduan egintzen lanari, bai ordutik ona egon diren aplikazio ezberdinen ebaluaketa edo horren revisioa eta balioan jartzea guzti hori, eta baita gaur egungo euskal herritarron ikuspegi ezberdin hauetatik, nola eguneratzen dugun eta nola sortzen den nolabait euskal kurrikulum berri hori urrengo 15-20 urtetarako, ez? Orduan, hainbat begiradaetatik ere bai, errebizio hori eta eguneratze hori egin beharko da. Uztarketa, formala, ez formala eta informala, horretaz ere asko hitz egin da, eta horrekin ere bai, erabat adoz, ez? Hezkuntza plazatik, ekarlanak sareen artean, eragileen artean, eta eragile mota ezberdinen artean, eta lurraldeen artean. Formala, ez formala, eta inkluso informal hori ere bai nola lantzen den, edo nola zabaltzen dugun askotan modu inkonstientean, hori ere bai kontuan hartzeko. Erronka bat, hori guztia hezkuntza sistema osoan aplikatzea. Ez sare batean edo bestean, baizik eta azken finean, eta gero aipatuko dut, baina saretzeaz eta hitz egiten denean, uste dut, ambizio handiarekin jokatu behar dugula, eta ez dela soilik klabe batzuetan mugitu gaitezken, elkartu gaitezken eragileen arteko saretze bat, baita ere, administrazio maila ezberdinak, eta hor, eduki dezakegun botere kuota guztiak nolabait artikulatu eta klabe horietan jarri behar dela, ez? Eta zentzu horretan euskal kurrikulum hori saiak erabiltzat eta presioa izan beharko lukela hezkuntza sistema osoan lantzeko. Hori guztia, nolabait, eta gauza batzuetan, are gehiago, intangibleak diren horietan, zehaztea, zaila eta komplikatu izan badaiteke ere, nolabait, euskal ikasleen irtera profil bat definitu beharko genuke, kolektiboki, ez? Azkenean,
gero neurtzen ez dena askotan, existitzen ez delako, edo ez, orduan, pixkat, eta inkluso egiten den lan hori ere, ze mailako egokitasuna, edo ez, ondo ari garen, edo ez, edo, bueno, pixkat egon daitezken utxuneak eta ebaluatu izateko ere bai, nolabait, zehaztu barko litzateke, irtera profil bat, kasu honetan, ikaslearena. Hoiek apur bat guk apuntatzen genituen solako ezaugarri batzuk hoiek euskal kurrikulumaz pentsatzen genuenean. Eta nolabait azpimarra pare bat edo planteatzen genuen neurri batean euskal kurrikulum horretatik aparte edo paraleloan, baina gure ustez eragin oso handia eduki dezakena eta ere aipatu da, baina da unibertsitateen papera guzti honetan. Batetik, eta aipatu da, irakaslegoaren prestakuntza, kasu honetan batetik irakaslegoaren hasierako prestakuntza horretan, eta aipatzen dugu irakasle eskolak, baina ez bakarrik. Eta irakasle eskolan bereziki, baina gero hor daude, beste karrera asko, gero master baten bidez, hezkuntzan amaitzen dutenak, eta segurazki, gure ikuspegitik, eremu horretan oraindikan eta ahuldade gehiago daukagu historia guzti hauetan, ez? Baina, behintzat, irakasle eskoletan ere bai, konbentzituta gaude, eraldaketa bat behar dela, benetan euskal kurrikulum hori praktikara eraman nahi balin badugu. Eta ez soilik prestakuntzan, hasierako prestakuntza horretan baita ere ikerketa eremuan. Ze konexio daude unibertsitateak eta eskolen eguneroko praktika horren artean gai honi dagokionean, eta ze esperimentazio maila, ze pilotajeak, ze ebaluaketa, ze hartu eman, guzti hori, uste du, unibertsitatean ere bai, hausnarketa hori beharrezkoa dela, benetan euskal kurrikulum hori aplikatu, garatu, eta nahi balein badugu. Eta gero, aipatu dira ere bai, ja ez hasierako profil horiek edo hasierako prestakuntza horiek, baizik eta dagoeneko irakasleak diren guzti horiekin zer egiten dugu eta nola egiten dugun, ez? Eta hor, aukera ezberdinak edo, baina guzti hori nolabait kontuan hartu beharko da, transmisio hori berma dadin. Eremu horretan, guretzat badago aukera edo abagune bat, ez? Momentu honetan, EAEko hezkuntza itunari dagokionean, hor hainbat tresna apuntatzen dira, baina guretzat ikuspegi kritiko batetik nahi balin bada ere, baina ate batzuk zabaltzen dira, eta uste dugu gaina ez dela soilik EAErentzako, baizik eta hor ate batzuk zabaldu daitezkela ere bai, elkarlan eta maila administratibo ezberdinetan ere bai, hainbat kontu edo sinergia ere bilatzeko gainontzeko lurraldeekin, ez? Orduan, hor, aipatzen dira hona irteko hizkuntza hitzarmenean, tokiko hezkuntza kontseiluak, Euskararen ikaskuntzarako institutua, ikaskuntzarako berrikuntza zentroa, guzti hau nolabait, tresnak izan beharko lukete gure ustez eta presio egin beharko da, aipatu ditugun elementu guztiek oso hartzeko. Eta presio egin beharko da, ze orain adostu den horretan, euskal kurrikulumari aipamenik ez zaio egiten. Orduan nik uste dut, hor aukerak eta tresnak egon daitezkela eta landu daitezkela hainbat kontu, baina presio hori egin beharko dela sartzeko. Eta alde horretatik eta amaitzeko, presio hori aukera badago, presio egin behar da, eta hemen besterik gabe adibide xume batzuk, baina hemen dagoena ikusita ere bai, berdina, ez? Eragileak gogoa badago. Hezkuntza plazaren dinamika da adibide bat, Eusko Ikaskuntza aurten 102 proiektuarekin martxan jarritako hezkuntzaren liburu zuria idazteko helburu horrekin bada beste plaza bat, beste aukera bat, bere momentuan eta inkluso greba plantamendu batekin, baina 4 sindikatuek adostu zuten idatzian euskal kurrikuluma ere aipatzen zuten, eta hori gero sindikatu bakoitza segurazki oso modu ezberdinean ulertuko du hori, eta emango dio garrantzia bat edo beste, baina hor egotea, uste dut, hori ere esanguratsua dela, orain gutxi ere bai, 73 kultur eragileek ere bai, horren beharra edo, kultur transmisioaren beharra eta hezkuntzarekin lotuta, egindako agerraldia eta bar, eta gero,
ikasik historikoki edo bere ibilbide guztian egindako lan guztia, hor dago ere bai, eta klabe horietan, beraz, eragileak badaude, gaur plaza hau horren adibide, saretuta modu batean edo bestera bagaude, ez da lehen aipatzen zen, herri txiki bat gara, ez gara milioiak, eta azkenean plaza batean besten errain zer, nola bait, informalki bada ere askotan, eta ez hain informalki sare horiek edo egon badaude, eta aste honetan, naziometroan edo agertutakoa, sozialki Euskal Herritarrak ere defendatzen dute edo ados daude, bai egituratze lurralde ezberdinen artean hezkuntza egitura komun batzuk edo konpartitzeko eguneko 60aren bueltan adostasuna adierazten zuten eta baita kurrikulum eduki minimo batzuk ere konpartitzeko. Beraz, hau ez da abertzaleen eta txoko baten aldarrikapen bat edo gogo bat edo, basik eta uste dut, baduela eragileak eta badagoela babes sozial ere bai lurralde guztietan urratsak ematea ahalbidetzen diguna eta konplejo gutxiagorekin eskatu beharko genituzkenak eta bideratzeko baldintzak badaudenak. Eta alde horretatik, eta amaitzeko, lehen ere aipatu da, ideia bat, zentzu horretan, sareak behar dira, elkarlana behar da, uste dut aukera badagoela, eragileak badago eta bade soziala badago, elkarlana, artikulazioa eta inkluso komplementazio. Eragile bakoitzak ere bai, segurazki, hezkuntza plazarak egin behar duena, egingo duena ezberdina da, UEU batek egin alduena, edo eusko ikaskuntzak edo ez da egin hor, bakoitzak funtzio ezberdinak ere eukiko ditugu, baina nolabait Euskal Herri mailako hezkuntza kontseilu bat, eta lehen ere, uste nekok edo olako ideia bat ere bota duela, hori irudikatu beharko genuken horri batean ere bai, eta hori da igual nazio mailan egon daiteken hezkuntzan hutsunerik handiena, eta ez soilik hezkuntza eragile ezberdinak, baizik eta baita ere anbizio hori administraziora, izan udal mailakoak, izan eskualde edo mankomunitateak edo diputazioak edo danadalakoak, bakoitzean dauden aukeren arabera, baina nolabait administrazioan dauden hainbat eta hainbat baliabide ere bai, klabe hauetan kokatu beharko genituzkela. Eta horregatik, egunen baten, motzera erdira edo luzera, baina olako zerbaitekin ere uste dut, amets egin dezakegula, utopiaren aipatu den hori, horrekin ere hasi behar garela pixkat klabe horietan ere bai, anbizio horrekin amets egiten. Hoxe. Eta orain ja, amaitzeko, orain Angelesek itxiko du gaurko ekitaldia. Bueno, ni azkena naiz, eta pixatu urduri ere banago, eta goiz guztian gauz interesgarri asko esan dira, ni ohar batzukin etorri naiz, nioen dokat papera dena oharrez beteta. Orduan, saiatuko naiz ideia batzuk, esan direnak, neretikan errepikatu egingo dut. Aurrenekoa da, euskal kurrikuluna, zer da euskal kurrikuluna? Niretzat, guretzat, da kurrikulunean euskal dimensioa txertatzea. Baina ez gizartetik bakarrik, biologiatik, geologiatik, teknologiatik, historiatik, disiplina guztietatik. Eta batez ere da gurea ezagutu, gure herria, gure auzoa ezagutu, eta hortikan abiatu beste herrialdeak mundua ezagutzeaz. Guretik abiatuta. Eta gaur, asko azpimarratu den gaia da, era multimodal batetik. Ez da idatzia bakarrik, da entzun, ikusi, sentitu, era ludiko batetan, guretik abiatu, gurea ezagutu, eta hortikan abiatu. Eta nik uste gaine, gaur egun oendikan ere, ezagutza eskasa daukagula. Adibide batzuk jarri dira, baina Santurtziko umeak ez dakiten undagoen txindoki. Eta Tudelako batek, behar bada, ez daki inguruko landare eta zezer, klima eta zezer, ez dugu
gure ingurua ezagutzen. Eta gure ingurua ez bali badugu ezagutzen, bizigia besteen menpe. Eta bizigia batez ere, espainol dimensioaren menpe, frantzes dimensioaren menpe, eta nik esango nuke amerikanoen dimensioaren menpe. Eta gaina ez gera jabetzen, txirimiri badalako, eta, pentsatzen dugu guretiken ari gerela, baina gaude guzti saldutako esparru batetan bizi gara. Horri aurreneko ideia. Bigarrena, nik usteet gai honetan irakaslegoaren protagonismoa izugarria dela. Irakaslegoa ez bakarrik, irakaslegoa sarean. Eta irakaslegoaren ondoan familiak eta hezkuntza komunitate guztia. Familiak, udala, baina irakaslegoa hor dago muina. Baina horrek abantaila handiak ere baditu. Irakaslegoak askatasuna duelako. Eta zenbait gauz bestela ez lirateke egingo. Orduan, baina urtzik esan duen bezala, irakaslegoen esku ez dago dena usterik. Osea, irakaslegoak egingo du zati bat, baina komunitatea dago eta hori dena ondo artikulatu behar da eta saretu behar da. Eta administrazioak lagundu behar dute, denbora eman behar dute. Zeren eta baliabideri gabe, hau da flu, ez du balio zertarako. Orduan, administrazioak oztopoak ez jarri, askotan oztopo asko jarri dira, baina horretaz aparte baliabidea jarri, denbora eskaini. Eta lehen aipatu dena, oinarrizkoa da prestakuntza. Osea, prestakuntza, baina hori bultzatu egin behar da, hori lagundu egin behar da. Eta gaur egungo irakaslegoak prestatu behar du, irakaslea bakarrik, esan dugun bezala, hezkuntza komunitate guztia. Beraz, baliabideak bultzada eta irakaslegoa da ardatza, o muina. Hirugarren puntua, euskal kurrikulunaz ari garenean hezkuntza sistema osoan pentsatu behar dugu. Hau ez da ikastolen gaia, hau ez da publikoaren gaia, hau ez da erlijiosen gaia, da denon gaia. Eta denon artean ez bali badugu pentsatzen, herriaren zati batetan bakarrik pentsatzen ari gara. Eta ez dugu ahaztu behar, ez Nafarroa ez iparraldea, sistema. Eta hori, esaten erresa da, baina praktikatzen asko zailagoa da. Zailagoa da, eta hor ere, partekatu landu egin behar da. Eta sistema, kontuan izan behar dugu, denok garela Euskal Herria. Berdin da zezaretan egon. Hori, benetan, zaila izaten da askotan. Oraindik ere daudelako, osea, gerra asko. Eta ez da bakarrikan, gero gaine, hemen ere aipatu da hezkuntza kontua, da hizkuntza kontua eta da kultura kontua. Eta normalki esparruiek aparte dijoazte. Dago kultura saila, dago hizkuntza, dago hezkuntza, baina ari naiz orain administrazioaren ikuspegitik. Da batera, batera landu behar diran, batera landu eta bultzatu behar diren esparruak dira. Eta beste, bukatzeko, beste idea bat, eskaera bat, gaur gaude UEU antolatu du jardunaldi hau, eta ja eskaera zuzena UEUri. Nik uste gai honekin jarraitu behar dela, asko aipatu dugu saretze hori, saretzea da esperientziak konpartitzea, saretzea da elkarrekin esperientziak konpartitu eta elkarrekin ikastea, eta paper hori beste asko ere bai, baina UEUk ondo egin ezake, UEUk Euskal Herri osoa kontutan hartzen duelako, UEUk Unibertsitate Euskaldunaren alde urtea damakizkilako lanean, 50 urte, eta esparru guzti horiek biltzen dituelako. Ez da UEU bakarrik, baina UEUri eskaera gai honekin jarraitu behar dugulako. Eta azkenik, eta legeak egon dira, hor aipatu ditu zenbat lege, eta ze lege aldaketa, baina lege guk zirrikituak bilatu behar ditugu. Beti daude zirrikituak. Eta zirrikitu horiek aprobetxatzeko iparra behar dugu oso argi. Eta jakin erraxa ez dala. Ez dugu ahaztu behar, oin dela denbora gutxi arte, Euskal Herriko mapare ezin genuela atera. Ez denbora klima azaltzeko, eta gutxiago testu liburutan. Zorionez, orain ez da bakarrikan materiala papera bakarrik. Digitalare badago, eta hor pixkat eskapatzen gara, eta hor dago Wikipedia. Orduan, hemendikan sortu behar dugunare ez da bakarrik esparru paperean sortu behar duguna, digitalean sortu behar dugu, konpartitu behar dugu, eta Wikipediare hor dago. Ez da erresa. Ez da erresa. Bide ez da erresa. Nik postasunez bizitzen dut oin dela 20 urte,
gai hau oso gertutik bizitu genuen, eta urtea pasa dira, eta gauza asko berritu behar dira. Osea, hor, esan diren gauzak, digitalizazioa, paperezko dimensio hori aztu eta zentzumena guztiak sartu, saretzea, beste ikuspegi batzuk sartu behar dira emakumearena, ekologiarena, berritu behar da. Baino jarraitu behar da. Jarraitu behar da, eta ez da erresa. Ez da erresa, baina nik seguru nago, hemendikan 20 urtetara, asko sobetoko ongo gerela, eta aurrera egingo dugula, enpeinatzen bali magera. Baina zaplastikoak hartuko ditugula, bai. Hori argi dago. Eta gero, lege berriaren aurrean, nik uste lege berriak behintzat erkidegoan eragina izango du, nik uste berritzadila dela eta proiektu ilusioakin bizitzen ari garen proiektua dela, eta hor, paper berezi izango dute Euskararen Instituto berriak eta Prestakuntzaren Instituto berriak. Osea, oraingo, eta hor, badi egon beharra daukagu, gure indar guztia horrea ere bideratzeko. Eta momentu hau aprobetxatu, datozen 10-20 urteak aurrera egiteko. Baina denon beharra da. Ez da batere erresa, hau ez da utopia, eskerrak utopikoa garen, ez dela ez ginek oneraino iritsiko, baina, kontraboterea izugarria da. Izugarria da. Orduan, aurrera. Eta denak zentu bezala, den noi eskerrik asko.